berezia da egun hori eta ekipo horiekin bizitzea da. Oraindik amets batean dagoela aitortu digu Maiter bere hauk. Traineruan, arraunean Kontxako bandera irabazituen iparraldeko lehena izan da. Bazen tensio bat, konzentratuak ginen, oso konzentratuak, bai, hori bai. Eta uretara eman nahintzin, hartu ginuen elkarrekin eta hori zen, bai, bazen emozioa handi bat eta bai, hori zen, bai, eguna, iritsi da eguna eta bagoaz. Horrela bizitu izan zen barnetik, kanpotik urduritasun handiagorekin, bertan zen Joan Alzueturruñarra, taldekidea baita ere. Desberdina da, badira momentu bereziak kanpotik oso urduri sentitzen zira, baina aldi beran ez da ezer zure esku, orduan ezagit urduritasuna ez den duplikatu oraindik. Ez dituzu zure nerbioak jaunaren gainean pasatzenan. Eta bai, honik bukaeran gero iritsiera baino 200 metro lehenago edo jaba genekien gura zela. Eta ni lehtu naiz negajez beste kanbioak ondoan ere bai. Ongi ospatu zuten Arraun Lagunak taldeko kideek euren zaletuekin Kontxan lorturiko bandera. Baina ospakizunen aitzinetik lan handia egon dela aitortu digute. Sartu naiz ni otsailan eta negua zen nire lehen entrenamendua menuz bat. Ni nintzen ora autoan Jonas zertako egiten dugu hori. Eta gaur bai badakigu zergatik egin dugu hori. Lapurdiko arraun taldean 4 urtez egon ziren eta ia zen nesken ekipa desagertuta Hernani eta Zarautzeko arraunlari batzuekin aritu ziren, baina arrauna uztea erabaki zuten ostean. Eta ustekabean iritsi zitzaien Donostiara joateko proposamena urte hastapenean. Eta nik behuri ez usteko dei hori izan nuen Etxaberen partetik, entrenatzailearen partetik. Piskat aluzinatu nuen. Eta ezin nuen ez etzean, orduan aukera hori utzi pasatzen. Eta hola, hasi ginen martxan, Maider bueltatu zen bidaietik, eta hori gogutsu arraun egiteko ere, eta orduan ea integratzen lortzen dugun gure proiektuan, eta bai. Entrenamendu luze eta gogorrak askotan. Urjoko elkarteak baina erraztasunak eman dizkie, hainbat lan hementxe Donibanen bertan egin alitzadeko. Entrenamenduak bai bagoaz arat tritxerpen ematen dugu uretan, baina leho jokoak da neguan ergo egiteko eta muskulazioa pesak egiteko. Badugu aukera hori eta eskexak Lapurdiko arraun taldean segitzen dugu Urjoko kluban etortzen algira entrenatzerat. Beste bi emakume lapurtar ere ari dira arraunean hegoaldeko klubetan, Ainhoa Etxenike Orion eta Amaia Epezetxea Zarautzen patroi. Noizbait berriro laten emakumezkoen trainerua berreskuratzea zuragarria litzakeela diote eta horrelako garaipenek ere lagundu dezaketela uste dute. Nesken aldetik itxaropena ematen du beste klubera joateko behateak irekiak direla ikustea. Eta mutiletan ikustea, haien klubean bertan badela olako mutil ekipo bat ere hori lortzeko gai dena hemen iparaldean itxaropena ematen dut, noizbait ateratzen den hemen maila horretan femeninoa ere. Pozez zoratzen Maider eta Joana Kontxako bandera irabazteaz gain sasoin ederra egin baitute.